Zurigorriz jantzita ungarren partido beteko du Ibai Gomezek Real Madriden aurka. Orain dela 4 urtez Estautik Atletikera aldu zenean, espero ez zuen kopurua. Benetan nietzat ikaragarria da, ez? Azkenean nuen partidu Atletik egin jolaztea, nietzat oso polita eta gogo handiz nago. Kopatik kanpo, ligako 4. postuari eustea da erronka ligan. 17 partidu geratzen dira oraindik helburua lortzeko, lehenengoa benetan zaila Real Madriden aurka. Urte honetan gainea, balegia nahi dute, oso ondo defenditzen ari dira, aurten, daramate ustut, 8 partidu gol bat enkajatu gabe, eta azkenean, individualitate asko daukate eta oso zaila izango da partidu irabaztea. Ez da, bakarrik abiadura, golak egiten ditu, buruz joaten da, azkenean, gauza asko ditu oso kompletua da eta horregatik esaten dizut, ez dakit merezi duen edo ez, baina eman diote balegia urrezko balegia eta azkenean zehozagatik izango da. Zugarrezko kalitateko jokalari bat da, balegia duenean edozin gauza gertatu alda eta kontu asko eduki behar dugu berarekin ez, baina azkenean ez da bera, ez da Cristiano bakarrik, talde osoa da, Real Madrid da, oso zaila da. Baina ni uste dute eta joango gara partidu irabaztera gure jokalariak bai kapazitate handia dutugulako.